Paprika, there's no government. Planet Paprika, this is what we do. Planet Paprika, nobody stay cool. Planet Paprika. Eta orain jakin dezagun euskaldunek ze hizkuntza eta nola ikasi dituzten etxetik eta eskolatik kanpo. Up in the morning and out to school. Noizbait saiatu zara hizkuntzaren bat hobetzen edo ikasten etxetik eta eskolatik kanpo? Ingelesa. Ingelesa saiatu naiz apur bat gehiago ikasten, ze klasean eta apur bat txarto. Ba, ni, alegina inuten usun osa, inglesakin, baina gatzain jazte. Niak hauan gura doti igualitza euskera dogia hutsen dugu etxean, eta alegin itzen dugu gure haitzen, baina, bueno, aleginek imitzen dugu, baina gogoak itxi falta dio. Nik ez, nik orain denborarik ez dabekat. Ume txiki badekot eta nire lanega ez dakat denborarik, ez dakat. Ordurik ez dut ataraten. Bai, txikitan egon nintzen, ingelesa ikasten. Bueno, nik ezin izin dut, ze gazteten eskola bat, ni mainekan jaio nintzen. Eta esan egon modurik... Bueno, ni garaian eskolotan frantsesa irakasten zen. Bai, nau ikasten pelebiatateko euskerie hizkuntza eskolan Bermion. Ba, inoiz bai, oin urtiek ingles apur bet, frantzese be bai. Emaztea inglesarren egozan gaztetan, eta gero hemen emotezuen eskolak. Bai, frantzesarekin ere, eta bueno, orain dela 2 urte eskuratu nuen titulo bat, baina bueno, nik uste dut azterketa gainditu baino nuela egin. Ni berdin niega taten nabil, euskaltegi zen eta oin hizkuntza eskolan. Ni ez, nik ez. Eta ze sistemarekin, edo ze metodorekin, edo? Ez, liburukak da diskukaz, da apurke. Familiakoak Frantzian bizi ziren eta udan edo ara joaten nintzen ni. Egun nintzen, denbora batekin holan hori egiten interneten bidez, baina zein gonan, aste bete edo segida kantzan nintzen, osake, vamos. Ba, akademia batean, 3 urtetxorekin eta gero 12 urte. Ba, akademietan eta gero, bai, akademietan gehien bat eta instituto frantzesean. Ba, irakasle bateaz. Hor ematen zuela, lokal bat zaukan, eta hor joaten ginen ni eta beste 5 edo 6 pertsona.